Eskerrik asko. Eta eguardion guztioi eta nola ez denik eta behin eskerrak eman. Guretzako ere egun berezia da gaurkoa. Eskerrak eman mahai honen bueltan bildu garen guztioi, Lidiano Esparza eta David Askorrueri, Orreagako priorea eta artxibozaina. Ezkerrean dudan Iker Urruzola, Zizurkilko alkatea, eta nola ez Joseba Alonsori, Arantzadi elkarteko kidea, esango nuke guzti honen pizgarria eta Javi, mahai honen bueltan, gaudenoi eskerrak ez. Gaur, aurrez aipatu den bezala, dokumentu berezi bat aurkeztera goaz, historiak eta ikerketak albidetu du zehar zeuden bizati batzea, eta dokumentua batzearekin batera, ere prioreak esan duen bezala, 3 herri batu gaitu dokumentu horrek ez. Orreaga, Zizurkil eta Usurbil. Eta nik, eskatu diate Orreagak gure herrian Usurbilen izan duen eragina azaltzea, eta hori egingo dut oso labur, ez? Josebarekin eta Javirekin lanean ari ginenean, hasi ginenean, eta emaitzak aurkeztean beraiek esaten zuten handatza bitxi geologikoa dela, eta nik esango nuke horretaz gain handatza mendiak altxor ugari dituela, aberastasun ugari dituela, eta aukera eta baliabide asko eskaini izan dituela mendez mende, eta eskaintzen jarraitzen duela, ez? Eta ez da kasualidadea, duela 7 mende baino gehiago, Orreaga, ez horretaz jabetu izana, eta urruti bada ere, Usurbilera, handatzara, etorri izana, mendi hori ustiatzera. Errotarri eta mugarriak aztertzen aritu dira Alonso eta Castro azken urteetan handatzan, eta esan dugun bezala gure mendiak gordetzen duen ondare preziatuaren berri eman digute. Izan ere, nik esango nuke handatza zerbait balima da, handatza entziklopedia zabal bat dela, historia aurretik gaur arteko informazio guztia eskaintzen digun mendia dela, entziklopedia badela. Eta gainera luxua da guretzako, horren ikerketan Arantzadi aritzea eta Arantzadirekin eskuz esku jardutea. Aipatu ikerlanean, 24 arrobi eta 132 errotarri topatu dituzte, gerora jarraitu dute lanean eta gehiago topatu dituzte. Nik esango nuke datu hauek erakusten dutela, antzinako Usurbildarren jarduera ekonomiko garrantzitsuetako bat izan zela argintza, edo harriaren lanketa, ez? Izan ere, handatzaren Usurbilgo aldean, iparraldeko isurian, errotarriak egiteko lehengai ona dagoelako, konglomeratua deritzona. Ikertzaileen esanetan, bakarra omen Gipuzkoan kalitatezko harria. Eta handatzan bertan topatu denaz gain, hainbat dokumentu ere topatu dituzte bi ikerlari hauek, arrobiak ustiatzearen inguruko dokumentuak dira, eta dokumentu horietan jasotzen denaren arabera, itsasoz zein lurretik Usurbildik Gipuzkoara eta Euskal Herri osora esportatu ziren handatzan egindako errotarriak. Eta urte luzeetan, 225 urteko epean, langintza horretan aritu ziren Usurbilgo 50 familia. Eta ikerketan familia guzti horien, pertsona horien izen abizenak topatu dituzte. Beraz, biztan da, ondareaz ari garenean, patrimonioaz ari garenean, ondare inmaterialaz ere aritu behar degula, lanbidez aritu behar degula, eta kasu honetan datu hauek erakusten dute, argintza, harriaren ustiaketa, arrobien ustiaketa, izan zela Usurbildar askoren
lanbide eta jarduera ekonomiko garrantzitsu bat izan zela gure herrian. Eta errotarriez gain handatzak ere bestelako aukera batzuk eman ditu, eta nagusia izan da basoen kudeaketa, basoen ustiaketa, transumantziarako ere garrantzi berezia izan zuen handatzak Orreagarentzat. Hori izan zen Orreagaren arrazoia handatzara jotzeko, eta esan behar da ere basogintzak gerora ere indar berezia hartu zuela, izan ere aginan bazeuden ontziolak, 15-16 mende haietan asko, itsasontzi asko izan ziren aginako ontzioletan, Oria ibaian egin ziren ontziak, itsasontziak, eta hain zuzen ere itsasontzi horiek egiteko egurra handatzako basoetatik atera ziren, ez? Eta bada bestelako jarduera bat ezain handia, baina gaur egun ere zetaola itxe egiten zen seda handatzatik ere izan zen jarduera, eta gaur egun ere daude horren arrastoak, eta baita ere handatza mendi urtsua da, ur asko du, kalidadezko ura du, eta hain zuzen ere lehengo herritarrek ere ur hori baliatu zuten zentralak ere egiteko. Beraz, ikusten da bezala handatzak mendez mende garrantzia handia izan du usurbildarrentzat, eta baita ere inguruko herrietako herritarrentzat. Ikerketa honetan, errotarriez gain, eta aipatu ditudan elementu hauez gain ere mugarriak ikertu dira. Ikerketa hau abitu aurretik ezagutzen ziren 4 mugarri, eta Castrok eta Alonsok egindako lan honi esker, beste 2 mugarri berri ezagutu ditugu. Gipuzkoako zaharrenetarikoak, eta justu mugarri horiek dira 1600 urte baino lehenago jarritako mugarriak, ez? Leheno, prentxaurreko hasi aurretik ikuste genuen Orreagako ikurra, Kiribila eskuinaldera marrasten zuten lehen, 1600 aurretik, gerora hori aldatu zen eta ezkerraldera jartzen zuten, eta justu orain azkenengo 2 mugarri hauetan agertzen den Kiribila hori eskuinaldera dago, eta horregatikan ondorioztatu da 1600 urte baino lehenagoko mugarriak direla. Eta amaitzeko, nik mugarriak han darraite, eta mugarri hauek badira izan ginenaren lekukotza bat dira, eta gaur garenaren oinarri. Hasieran aipatu dugu elkarlanaz aritu gea, 3 herriak batzeaz, mugarriez ari gara, mugakide garen 2 herriaz, Zizurkil eta Usurbil, eta balio dezala lan honek, balio dezala elkarlan eder honek, 2 herrien arteko zubiak eraikitzen jarraitzeko, 2 herrien arteko harremanak estutu eta sakontzeko, eta eta paraje eder batean, handatzan. Besterik gabe, 1000 esker, esan bezala bai Josebari, bai Javiri, handatzako ondarea sakonago ezagutzeko egin dezuen lan eskergagatik, eta baita ere Orreagako kideei gaur ekitaldi hau egiteko aukera eta plaza hau eskaini diguzuelako, eta noski ikerketa honetan eman diguzuen laguntzagatik. Eta orain, Ikerri emango diotitza. Eskerrik asko agurtzene. Egun on guztioi, lehen hasieran aipatu dute gaur zerk bildu gaitun hemen, eta hemen, era berri honetan, digitalizazio era berri honetan, ikusten duzu hor, gure ezkerretaz, zuen eskuinetara, 1389ko dokumentu zahar historiko batek batu gaitu, beraz, badira 632 urte, pergamino sortu zela, gure herrian zenbait aldaketa ere ekarri zituena, eta hor jasotzen diren ebazpenetan ongi azaltzen dena. Gaur egunera etortzen bagera, agurtzanek aipatu duen bezala, Zizurkil eta Usurbilen arteko mugaz aipatzen da, Zizurkil hegoaldetik
Usurbilekin egiten du elkarkidetza, gara esango dugu, bai? Eta muga horiek edo eremu horiek zehazten ditu hemengo pergamino arrunt eder honek. Egia da, maiatzean zehar, Joseba Alonso, Javi Castro eta Hernando Arena Kultura Elkarteko kideen laguntzaz, izugarrizko ibilaldi ederra egin genuela mugarri horiek fisikoki begiz aurrez aurre ezagutzeko. Orduan Usurbildar eta Zizurkildarrek osatu denun halako taldetxo bat, eta bakulego kiribila hor ikusi genuen ezkerreta edo eskubita nola zen, eta hor gure begiez jabetu ginen noizkoak izan zitezken. 1389 joan beharko genuke, beraz, Zizurkil gaur egun gomugak nolakoak ziren jakiteko. Urte hartako dokumentu horretan, liskar bati buruz hitz egiten du, Handatza horreagaren jabetzako parte zen, eta Zizurkildar batzuek, liskar juridiko bat edo egin zuten, eta bertan finkatu zen, edo sententzia horretan finkatu ziren, gaur egun ezagutzen ditugun mugak. Liskar izan zena, gaur elkartasuna adierazgarri izatea nahi dugu, Agurtzanerekin bat nator, esaten duenean, bi herrien arteko elkarkidetza sendotu eta indartu behar dugula, eta nola ez, Euskal Herriko historiarentzako hain garrantzitsua den Orreagako paraje hau ere, horren lekuko izan badira. Dokumentu honek zehazten ditu mugak nondik nora doazen, eta esan dezakegu horrek erakusten digula gaur egungo Zizurkil zein dan, edo eremua bintzat zein dan, eta nondik gatozen jakitea oso garrantzitsua dela nora goazen bidea zehazteko, markatzeko. Eta une hau ere aprobetxatu nahiko nuke, nola ez, esker berezia azaltzeko Hernando Arena Kultura Elkarteari. Izugarrizko lana egiten dute, Zizurkilko historia eta ondarearen jakintza azaleratzen. Beraien lanari esker Zizurkildarrok are eta hobeto ezagutzen dugu Zizurkil, eta Zizurkil ezagutzeaz gain inguruko herriak ere ezagutzeko aukera ematen digu, eta harrotasun handiz esan genezake Hernando Arena Kultura Elkartea bezalako talde gehiago egongo balia, askoz ere jakintza handiago izango genukela norberaren baitan. Beraz, ez naiz nekatuko inoiz, zuei eskerrak emanez, gaur hemen bi zaudete, baina kide gehiago bazarate, beraz, gure esker eta harrotasun puntu hori egintzat zabal ezazu. Eta nola ez, azken hilabete urte terdi honetan edo, kasualidadez ezagutu ginen, Joseba, bai? Gure lehenengo legealdia da, eta lehenengo egunak ziren, udara eguna zen eguraldi hona zen egun hartan, eta halako batean udaletxera azaldu zinen pergamino batez galdezka, eta guk ere ezagutu pergamino hori, nun zegoen kajoi batean gordeta, eta ikusi bezin pronto esan zenun, bai, hau da, Orreagari falta zaion, azkeneko zatia. Orduan gu ere, asko emozionatu ginen, eta Hernando Arena Kultura Elkartearekin harremanetan jarri, eta arrezkeroz lan izugarri egin dezute Zizurkilko mugarrien inguruan, eta eskerrak eman edizkiet, nik ere, bai Joseba Alonsori, eta bai Javi Castrori, Arantzadi Zientzia Elkarteko kidei, Zizurkilko mugarrien inguruan egin dezuen lan eskergatik, ondorengo behintzat utziko diegu dokumentazio polit bat, gure eremuak behintzat noraino iristen dien jakiteko.